Ni berez eura hurbildu nintzen iragarki bat ikusi nuelako. Hau da, ni lanpostu bila. Kasualitate hutsez. Ez nuen proiektua ezagutzen, eta orduan nik iragarki bat ikusi nuen egunkarian. Egia da, euskaraz ikusi nuen, eta horrek bai harritu ninduen, ezelako hain ohikoa. Orduan, egia da, konturatu gabe, hartu gabe iritsi nintzen bertara, baina segituan egia da harrapatu ninduela. Ez nuen espero inolaz ere gero nire ibilbide guztia bertan egiterik, 21 pertsona daude nire ardurapean, eta asko lantzen dugu alderdi hori, dano gara garrantzitsuak proiektu hori ateratzeko. Pertsona ondo badago proiektuak nabarituko du. Komunikazio arduradun behar zala plantillan, informatikari bat, kontularitzarako beste refortzu bat, aholkulari pedagogiko bat, onlinerako saltoa, zuzentzaile bat argitaletxean. Orduan, 2000 urtetik 2005 gaur egungo UEU izango denaren oinarri nagusia jarri ziren lantaldeari dagokionez. Baina proiektua hor zegoen, baina egin dena da volumenean hasi. Bai finantziazioan, bai lantaldean eta bai proiektuetan, baina bere oinarriak ahaztu gabe. Azken finean, udako ikastaroak oso potente ziren, jardueran, udako ikastaro ez gain jardunaldiak ziren garrantzitsuenak, eta gero materialgintza. UEU zerbait izan bada ere argitaletxe izan da. Goi mailako irakaskuntza euskeraz, testu liburuak, argitalpen izaera, bilgune izaera, komunitatea, saretzea, guzti hori UEUren ezaugarriak izan dira, eta gaur egun osatzen duguno jarraitzen dugu horri heltzen eta horri etekin ataratzen eusten bai. Oso konstiente gara ere proiektu lurraldetasun ikuspegi batetik, Baionan, Iruñan, Bilbon, dauzkagu egoitza sozialak, administratiboak, eta gero Ibarren daukagu ikastetxe nagusia, akademikoa, eta bertatik bideratzen dugu jarduera akademiko nagusia, izan presentziala zen online orduan. Udako ikastaroak lehen ekitaldi 73. Abuztu bukaera hartan izanik, aurten 50 urte betetzen dituzte udako ikastaroek. 50. da udako ikastaroen edizioena. Eta orduan gero, udako ikastaroez gain, nahi duguna da, alde batetik korrika dator, eta euskaraldia. Orduan korrikan egongo gara, apirilaren 10 bukaera kilometroa hartu dugu Donostian, bukatzeko gure 50 urte horren baita indarra emoteko kilometroari, eta martxoaren 30 nahi dugu pizkat Ibarrera ekarri ere urte hurrena. Modu informalean, umoretsu batean, unibertsitate gaia, gero bakarrizketa modoko bat antolatu dugu martxoaren 30 Markezkuan, eta azken finean nahi duguna da ospatu, 50 urte hauetan proiektuak izandako bilakaera, eta gure proiektua igual ezagunagoa egin gizartean, pizkate referentzialtasuna lortzea, eta gure bazkidetza, oinarri soziala dukagu, 1200 bazkide ditugu, eta gure bazkidetza aktibatzea, eta gure belaunaldi berriei tartea eskaintzea. Hasi ginen, pizka proiektua aurkezten udaletxeari, eta 2000 urtean Bilbo erosten dugun urte berean, etortzen gara Ibarrera, 2 lanpostu ekarri genituen ona, eta dena zegoen egiteko. Berratzen umek karratu utzik, eskola tailerrak atonketa lanak inda, utzik, eta hasi ginen pizkaka, gune administratiboa atontzen, eta gero, areto nagusi bat ekipamentu informatikoz betetzen, informatikagela bat, ikasgelak izango diranak, eta poliki-poliki honi azpiegitura, altzari eta ekipamendu ikuspegi batetik bizitza emoten eta jardueraz betetze. Ilusio handiarekin, bertigo batekin ere, 900 metro karratu ere, bete egin behar dielako. Zer eman digu Markezkoa? Sekulako erakusleio bat, espazio bat, gizarteari egiten duguna erakusteko. Barko herriarentzat, eta hemen eskola armeriza dagoen moduan, ero UPV-ko kampusa dagoen hemen hirukote bat osatzen dugula, hezkuntza alorrean, goi mailan, euskeraz aritzeko, eta saretze bat, eta egoteko, Erreferentzia izateko, unibertsitatea ere,
Eibarko herrira ekartzeko eta hiri unibertsitario bilakatzeko horretan, ez? Orduan, asko eman digu Markeskoak, erakusleiho hori eman digu, gainera estrategikoki Eibar oso ondo kokatuta dago, geografikoki. Orduan, elkarlana sustatzen dugun erakunde askok ere, beraien bilerak eta egiteko gure espazioak ere erabiltzen dituzte. Baina bai gustatuko litzaiguke eta litzaidake eibartar bezala agian ezagunago ero gehiago kokatzea jendeak Markeskoan egiten dugun hau, ez? Euskara eta unibertsitate munduak elkartzen ditugula, Eibartik, eta kriston eskaintza dutela hemen formatzeko bai presentziala zein online bidezkoa eta posible dela hori euskeraz egitea. Unibertsitatearen funtzio nagusia dela gizartearen premiei erantzutea. Hori izan behar da, eta etorkizuneko erronkak direnak izan, unibertsitateak alturan erantzun beharko du. Gure hartzaile perfila, geura hurbiltzen den ikaslea da emakumezkoa, gipuzkoarra, ikasketa unibertsitarioak dituena, lanean dabilena eta 35 urte dituena. Hori da gure perfila. Irakasleak aukeratzeko orduan bebai, erdia ero emakumezkoa da eta beste erdia. Egitarauak antolatzerakoan beti genero berdintasuna daukagu izpide, gaitegiak, zentzu horretan asko mimatzen dugu. Etorkizuneko gizarte honek ondo prestatuta dauden profesionalak beharko ditu. Hori da, gizarteari premiei erantzutea eta profesional horrek euskeraz formatzea beharrezkoa da. Orduan, bakoitza gure esparrutik ikusten dugu geroa euskaratik eraiki behar dugula. Behar dugu geroa euskaraz eraikitzea, behar dugu zaintza behar dugu eta behar dugu elkarrekin egitea. Ze modu isolatuan egiten badugu ez goaz inora, ez? Orduan, beti leian baino osagarritasun ikuspegi batetik, ez? Eta bai.